Bueno, Zelaitxo baserria ahuntze gazta ekoizpenerako etxalde bat da, eta bertan ahuntzekin lan egin, esnea jetzi eta gazta bere egiten dugu, eta baita saldu ere bai. Oraintxe, onda, 60 ahuntz inguru dauzkagu. Ahuntze esnearen ekoizpenaren sektorea oso txikia da Euskal Herri mailan, eta oraindik ere gazta ere egiten dugunok oraindik ere eta txikiagoa. Eta ordune ez daukagu lehiakortasun handirik. Aldrebes, denak elkarren artean laguntze gara guztion produktuarentzako lekua dagoelako salmentan. Lehen sektorean ja orokorki hartuta egoera nahiko larria da, oso zaharkitutako sektorea delako. Eta orduan gazte berriak eta gazte jende berria sektorera sartzea oso beharrezkoa da. Egoera oso zaharkituta delako, esan dudan bezuen. Bueno, ni Arkauteko nekazaritza eskolan ikasi nuen eta gero Arantzazuko hartzain eskolan. Eta bueno, sektore honetan lan egiteko behar den jakinduria, bai alde batetik alor teknikoan ganadua manejatzeko, jesteko, baita albaitaritza arloan ere, eta gero gaztandegian ere kontu kimikoak eta gazta nola egin ere ikasi beharra dago. Eta horretaz gain ere, bai paper inguruan, burokrazia asko daukagu, eta horretan ere nola baiteko jakinduria bat eduki beharra dago. Eta ordan, hortan formatzea oso beharrezkoa da. Bueno, sektorean lan egiteko gogoekin ez dagoen ez jende asko, normalki norbait lanerako gogoekin egoten denean, edozein edo azira edo aberera edo nekerrera edozein lekutara jotzen baldin badu, beti bilatzen zaio lekuren bat, etxalde gehienetan lan eskua behar delako. Emakumearen papera lehenengo sektorean oso garrantzitsua da, beti Euskal Herrian izan den bezala, baina eskutatuagoa dago gizonen presentzia baino. Edozein etxaldetan ikusten dugun, beti ikusten dugun argazkia gizonarena izaten da, ikuluan gizona edo hartzaile egoten dena, eta horren atzean beti edo iakasu gehienetan emakumea ere badago, baina ez dauka presentzia hori. Orduan, oraingo egoera eta behar dena da emakumearen presentzia hori areagotu, eta baita ere noski emakume gehiago sartu daitezela sektorean, batez ere titular moduan eta baita txaldeetako jabe moduan. Bai, adibidez, nire klasean hartzain eskolan, elkarrekin egin genuen kurtsoan, bazegoen neska bat, lehendik hegazkinetako azafata moduan lan egiten zuena, hori utzi eta gaur egun hartzai hartalde handi bat manejatzen du bere senarrarekin eta oso gazta ona egiten dute eta horreta dedikatzen da hegazkinetik jetzi eta gero.